Kaixo, egunon, eskarrik asko zuen arretagatik. Gorkarreze naiz, erdalduna naiz, eta oso urduri nago. 53 urte ditut eta literatur liburuen editorea izan nintzen. 2.100 euro eramaten dituen etxera hilero, baina bere soldata handiagoa zen, 2.700 euro. Klaro, gizarte segurantzarik ematen zaion zatia, gehi atxikipena ogasunaren zat. Eta hola, 2.100 eramaten dituen etxera, baina benetan 2.700 zen nire soldata. Eta 14 ordain egiten zizkiaten, eta orduan, horrek esan nahi du urtean, 38.000 euro zirela. Hori zen nire soldata. Baina 38.000 euro oiez gainera, Basus argitaletxeak beste 12.000 euro ematen zizkion urtean. Gizarte segurantzari, orduan, danera 50.000 euro. Hori zen, editore batek egiten zuena. 50.000 euro gastatu urtean. Idazle batek liburuetatik normalean 2 euro eramate ditu. Eta 2.000 euro jasoz gero, 38.000 egiteko, 19.000. 19.000 liburuale saldo behar lituzke. Eta hori, imposiblea. Eta 50.000 egin behar izan ezkero, 25.000. Eta hori, ezinezkoagoa da oraindik. Baina bertsolariei gauza bera gertatzen zaie. Bertsolariek 200 euro eramaten badituzte saioko, 38.000 egiteko, egun bat baita bestea ez, kantatu behar dute. 2 egunetik behin kantatu behar dute, eta hori posiblea da. Orduan, horretatik ondorioztatu dana da, 180 saio ezin badituzte egin urtean bertsolariek, idazleek ere ezin dituztela saldo urtean 19.000 liburuale. Orduan, idazleek, bertsolariek, kantariek eta antzezleek eta ez dute soldata duinik. Eta hori da, esan nahi nuna. Hemen egun bat lagun gaude eta seguru asko norbaitek etxera 2.000 euro eramango ditu hilero. Eta orduan zorionak. 38.000 euro dira berez denera eta enpresari dela pribatua edo dela jaurlaritza kostatzen zaio 50.000 euro. Eta hori esan nahi nun. Idazleek, bertsolariek, kantariek eta antzezleek ez dute soldata duenik. Hori da dena. Eta bain hitzaldia egingo dut pixka bat, baina ja hitzaldia da bete lana. Edo, ez? Bueno, oso orduri nago, Eta ez dakit irakurtzen, da... ezagutzen dautenek badakite asko gustatzen zaizkidela galderak. Goiz osoa pasa ez galderak egiten, da nik pila badazkat. Lotxagarri pixka bat, baina ezagutzen dautenek badakite asko gustatzen zaizkidela galderak eta galderak egingo ditut. Izan, ala ez izan, nora zoaz, non gaude, zer egin, zergatik gara bereziak, Oiar? Oiar gonin da? Oiarrun dago? Komunea jongo zan, ze soldata dute antzerkilariek? Beti gustatu zaizkit galdera laburrak, batez ere dilema modukoak planteatzen dituztelako. Eta gaurko galdera, ez da batera originala. Nien ez batera originala. Dana kopiatu iten dut. Zitak eta hola ez, denak bezala,
pixka bat handik hartuta hemendik eta gaurko galdera da, zertarako egiten ditugu makinak eta erremintak. Eta kopiatu indut Hamlet antzeslanetik, hasi eta bere ala bigarren agerraldian Marcellus izeneko batek, bere lagunei galdetzen die. Zertarako erosten ari dira atzerrian hainbeste gerrako erreminta? Nire galdera hau, eta Marcellusek egiten zuena, Hamleten, nire galdera hau arrunta da alde batetik, eta beste batetik labainkorra, makina erremintaren institutura etorri gea, hemen eta orain hemen gaude hola erderazko logotipoarekin, eta etxe honetara gonbidatuta etorri naiz, eta ez zait besterik bururatu galdera petral bat, baino. Zertarako esportatzen ari gara, hainbeste makina eta erreminta. Eta nire honek ez dakit, baina seguru nago norbaitek izango duela erantzun argigarri bat hemen. Iaz, 1.500 milioi euro, 1.500 milioi euro, fakturatu zituen makina erremintaren sektoreak, eta horietatik 80% esportazioa izan zen. Salmentak handitzen idea oso ondo. Baina zertarako? Beti bezala, zalantza garaiak eta ziurgabetasun garaiak bizi ditugu herri honetan, eta horregatik bururatzen zaizkigu, eta horregatik egiten digutu denok galdera gehiago erantzunak, baino ematen ez dauzkagula erantzunak, bakarrik dauzkagula galderak. Eta orduan nik hemen parrasta badaukat. Zertarako lan egiten dugu ospitaletan eta eskoletan, zertarako administrazioan eta dendetan, traktorearekin edo aforearekin, etxean eta bulegoan, gasolindegietan eta tabernetan, fabriketan eta tailerretan, edabideetan eta laborategietan. Zanbaketan eta garraioan egunero, astero, hilero, urtero, lanean eta lanarentzat ematen ditugu gure bizimoduko, gure bizitzako, ordu honenak eta batek esango izu familiaren alde egiten duela. Eta beste batek esango izu ongizatea duela helburua. Eta beste batek, normala bezala, aurrera atera behar dela herria. Orain dela 75 urte, Bigarren Mundu Gerran, lehendakari bati, larritasun handiz, eskatu zioten ministroek, kulturako aurrekontuak zeharo murrizteko favorez. Eta gastu militarren mesedetan egokitzeko nola ez. Lehendakaria asaldatu intzan. Eta esan zien, kulturari aurrekontuak murriztu, gure kulturaren alde espaldin bada, orduan jaun Andreak, zertarako ari gara borrokan? Gure kulturari gabe, zein ezberdintasun dago inglesa edo alemana izan, alemana edo errusiarra izan, frantsesa edo euskalduna izan, ala ez izan. Hori da kontua. Gugara gure gogoa, gugara gure ekintzak, gugara gure esanak, gugara gure hizkuntzaren mintzatzaileak, gugara gure adierazpen alik eta aurrera zale eta ederrenen sortzaileak, gugara gure kulturaren biziarazleak. Kulturak definitzen du herri bat. Kulturak ematen dizkio herriari izaera, nortasuna eta gogoa. Beraz, zertarako egiten dugu hainbeste lan denon artean, egunero, astero, hilero, urtero? Gure kultura bizi dezagun. Eta gure kultura bizi dadin munduko beste kulturenkin solasean eta atorkean. Kultura egiten dugu eta kulturak egiten gaitu biak aldi berean. Baina gaur egun kultura zokoratuta daukagu. Merkatuaren legeen mende, turismoaren eta merkataritzaren alde, eta kirolak eta gastronomiak ordeztuta, gaur egun kultura zokoratuta daukagu. Alderdi politikoek, sindikatuek, enpresek, merkatariek, agintaritzak eta denok, kultura ardatz nagusitzat hartzen ez dugun arte, ez gara herri moderno bat izango. Gure kulturaren alde erabiltzeko espaldin bada,
Zertarako espartatu genuen hainbeste makina eta herramienta iaz? Zertarako 1.200 milioi euroko fakturazioa esportazioan gure kulturaren alde erabiltzeko espaldima da? Ze ez da gaukagu dudarik, inork ez dauka dudarik. Egin ditzakegu makina gehiago. Egin ditzakegu herramienta gehiago. Egin ditzakegu makina herramienta gehiago. Baina egin ditzakete berdin Alemanian eta Frantzian eta egite dituzte. Orduan, zerk egiten gaitu berezi? Gure hizkuntzak eta gure hizkuntzak bakarrik egiten gaitu berezi. Eta gure hizkuntzaren bitartezko kulturak egiten gaitu berezi. Eta horregatik gara munduan, bereziak eta bakarrak. Hamlet antzezlanean, Hamlet berriz. Hamlet antzezlanean, bigarren atalean, teatro konpainia bati buruz solasean ari dira lagun artean, eta Hamletek gaztetako bi adiskideri galdetzen die, bi adiskide horiek gobernuaren espioak dira, espioi puta batzuk ez dira asko enteatzen. Horregatik Hamletek badakien ez dakitela ezer espiek. Hamletek gaztetako bi adiskidei galdetzen die, nork ematen die jaten antzerkilariei? Zer soldata klase hartzen dute? Klaro, espiek ez dakite. Guk ere ez dakigu. Nork ematen die jaten antzerkilariei? Zer soldata klase hartzen dute? Kriston solasaldia aparta. Eta gomendatzen dizuet, osorik irakurtzeko mesedez. Bazpare esango izuet, zeri buruzkoa den Hamlet delako antzerki obra hori. Hor kontatzen da, Danimarkak Norvegiari gerra irabazi ziola, eta orain Norvegiak Dinamarka inbaditu egingo du. Hori da, kontatzen duena Hamletek. Ez duk Hamletek kontatzen, ze historia enigmatiko bada. Historia politiko bada, eta orduan, gerra, intriga, konplota, matxinada, mendekua, estatu kolpea, teniti dago. Danak hiltzen dira. Historia da Horazioren historia bada. Horazio izena duen tipo batek historia da. Eta Horazio izeneko honek izango ditu 27, 28, 29 urte. Nik uste Hamleten bezala. Hamletek eta Horaziok elkarrekin ikasi zuten Alemanian, unibertsitatean. Claro, unibertsitateanak Alemanian zeuden. Eta han ikasi zuten elkarrekin eta Hamlet Dinamarkako printzea zan, eta Dinamarkara itzuli zan gero unibertsitatetik, Alemaniako unibertsitatetik bueltan. Eta orduan, Horazio bain Dinamarkan agertu da. Eta esaten dio Hamletek Horaziori, eta zerk ekarri hau ona? Eta Horaziok esaten dio, alferkeriak. Eta Horaziorekin hasten da, historia, bera agertzen da hasieran, gero den akiliten dira, eta Horaziorekin bukatzen da historia. Eta orduan, Horazioren historia da Hamlet. Bitartean, klaro, printziaren kontuak bide batez kontatu iten dira, ez. Eta, kontatzea dizuet, orain dela 200 urteko obra badelako Hamlet, eta orduan bezala, geure buruari galdetu behar diogu, gaur eta hemen, nork ematen die jaten antzerkilariei, idazlei, musikariei, bertsolariei, marrazkilariei? Zer soldata klase hartzen dute? Hori da, Hamleten galdera, bere bilagun espioiei egiten diena. 200 urte pasatxo. Nork ematen die jaten antzerkilariei eta ze soldata klase hartzen dute. Goatzen zeratenik ze soldata daukadan, neukan. Literatura editorean nintzanean. Zenbazan, 2000 etxerako, soldata 2007 urtean 38.000 euro, 14 pagatan zelako, gehi 12.000 euro susak ematen ziona gizarte segurantzari denara, 50.000 euro batzen ziran hor. Eta orduan galdera, Hamletek egiten du gaur eta hemen, nork ematen die jaten antzerkilariai zer soldata klase hartzen dute. Importanteagoa da, igual horretan pentsatzen hastea baino, kontzientzia har dezagun
zer eskatzen duten aktoreek, zer eskatzen dute aktoreek, zer eskatzen dute idazleek, zer eskatzen dute musikariek, zer eskatzen dute bertsolariek. Denek eskatzen dutena, ez? Langile guztiek eskatzen duten gauza bera. Eskubideen errespetua eta ordain duin bat. Parentesi bat egingo dut. Norbaiti entzun diot, Arkaitzek gaur esan duena, bideo sartu eta jarri beharko litzakela sarean eta hori. Eta esango diot, mesedez, ez egiteko, orain, gero negozio bat egingo dugu, eta nire asmoa da, 500 emanaldi, 100 emanaldi egitea, 600 eurotara, 600 biderreun, diru bada, eta orduan ez dugu hemen jarriko online, eta orduan berak eramango ditu 500, eta ni izango naizenez bera jentea, eramango ditu nik 100. 100 bider 500, 100 biderreun. Eta gero, hori egin da gero, errespetu pixka batekin, eta ordain duin bat lortuta gero, jarriko dugu online. Baina gero, ez da? Ze hemen, klaro. Jendea lanera joaten da, baina ez diogu eskatzen lanetik bueltatutakoan, Baskari ire kontu, zinera goazek, ire kontu, ez? Norberak eramaten ditu bere diruak etxera, ez? Pues, gauza bera. Osea, online eta hostileak, Bueno, nere zalantzak dira. Ohartzen ote dira ingeniaria eta erizaina irakaslea eta liburuzaina, kontablea eta zergazaina. Ohartzen ote dira zamaketaria eta ertzaina, postaria eta legeraria. Ohartzen ote dira prekarietatean bizi direla idazlea, musikoa, bertsolaria, aktorea eta margolaria. Ote dakigu nola egiten duten aurrera bizitzan? Ote dakigu zein ordain klase ematen zaizkien beren lanen truke? Ote dakigu nolako kontratuak sinarazten zaizkien? Zenbat eskubide urratzen dizkiegun aldiro? Konturatzen algara haien lanarekin gozatzen dugula gure aisialdien eta jaietan, konturatzen algara zein ordutan eta zer desgaraitan lan egin behar izaten duten. Zenbat bider kolaboratu behar duten doan edo merke. Zenbat usten eta nekatzen eta erretzen eta erortzen diren kulturaren bidean. Ez aldugu ikusten ze kostu dituen eta zer asti behar duen sormenaren originaltasunak. YouTube eta hostileak. Saldugo ikusten zeinen gutxi irauten duen lan proiektu bakoitzak, proiektu bat aurrera ateratzen dutenerako beste 10 geratzen dira ondoratuta. Zergatik beti dute zailagoa emakumezkoek gizonezkoek baino. Laburra eta zehatza da galdera nagusia askoin ondoren. Noiz arte subordinatuko ditugu prekaridade honetan gure kulturaren sortzaileak eta gure hizkuntzaren edertzaileak. Noiz arte subordinatuko ditugu prekaridade honetan. Eta nire ustez 5 puntu hauek oso premiazkoak dira. 1. Kulturaren alorreko sortzaileak langileak dira. Eskubide sozialak dauzkate. Beraz, eskubide laboralak, juridikoak, ekonomikoak, moralak. Kulturaren alorreko sortzaileak langileak dira. Eskubide sozialak dauzkate. Beraz, eskubide laboralak, juridikoak, ekonomikoak, moralak. 2. Eskubide horiek errespetatuak izan behar dute. Beraz, aintzatetxiak, babestuak, defendatuak, negoziatuak, beteak, zainduak, sustatuak, legeztatuak, bermatuak. Eskubide horiek errespetatuak izan behar dute. 3. Gizartearen erdigunera itzularazi behar dugu kultura. Bazterrera desplazatu baitugu denon artean. Kirolaren alde, politikaren alde, batez ere produktibidadearen alde. Eta ez gara herri modernoa izango ez badugu kultura lehen lerrora ekartzen. 4. Sortzaile gehienak desartikulatuta daude, politikoki artikulatuta egon behar luketanean.
sortzaile gehienak desartikulatuta daude, politikoki artikulatuta egon behar luketenean. Eta 5, azkera. Kulturaren egoera tamalgarri honi erantzuteko ez da aski borondatea. Kulturaren egoera tamalgarri honi erantzuteko ez da aski borondatea. Beharko dira, erantzukizun soziala, itun politikoa eta batez ere, aliantza berriak. Gozea daukazu eta nik ere bai. Ja bukatzera noa, ez daukat ezer esateko. Baina gauza bat eskatu nahi dut, eta zer eskatzen ari naiz? Duintasuna. Duintasunaren izenean babestu egin behar ditugu estrukturalki kulturaren langileen oraina eta geroa. Duintasunaren izenean babestu egin behar ditugu estrukturalki kulturaren langileen oraina eta geroa. Gure kulturaren oraina eta geroa babestu behar ditugu gure hizkuntza, gure herria. Eta proposatzen dut. A. Sortu ezazue edo aintzat hartu ezazue, mesedez, kulturaren langileen intersindikal berria. Eta B, idazten az zaitezte, mesedez, kulturaren legea. Euskerak dakarren kulturaren legea. Eta oain dedikatu nahi ditut hasieran egindako galderak. Galdera laburroik niri asko gustatzen zaizkidanak, oain dedikatoria daukate. Izan, ala ez izan, Imanol Larrañagarentzat. Nora zoaz, Nerea Ibarzabalentzat. Non gaude? Lorearentzat, Lorea Gerrerentzat. Zer egin? Uxue Alberdirentzat. Zergatik gara bereziak? Arkaizkan orentzat. Zer soldata dute antzerkilariek? Oiargilanentzat. Eskerrik asko, egun on.